Honetan elkarrekin gaude ona musa. Eixo, 7, 7. 3 zenbatzerakoan? 3! Jokatzen besterik gaude! Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauerak ikusiko duzu, nondik datorren, bizitzan gainbera, joan oreka, erronka berriak. Bizitzan gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Hori oso guaia izan da. Bai. Badakizu zelan egin guaiagoa? Truko batzuekin. Ez. Ben ja baneatu ninduten. Ez da guaia. Ez da guaia, baina harrapatu zintuztelako. Ondo egingo bazenu, Baina zu, zerbait egin badezakezu, zergaitik ez egin. ez dagoelako ondo? Baina ez dakit. Indartsuagoa izango bazina edo arinagoa, besteek egin ezin dituzten gauzak egin halko bazenitu, zergaitik ez aprobetxatu. Haiek baino bea zara. Ez da zure errua. Ja. Hurrengoan probatuko dugu hori, bale? Ez pentsatu, Julianek arrazoia dauka. Trampak egitari buruz? Guztiari buruz. Botereak dauzkazu. Ja, baina aprobetxatzen saiatu ginenean... Harrapatu zintuzten, eta zer ikasi genuen orduan? Hobe dela etxeko lanak egitea? Ez zaituztela harrapatu behar. Baina zer gertatzen da hemen? Disimulatu. Tiporrek kriston paketea dit. Nik ez... Berriz ere trampetan pentsatzen, ume. A ber, ni ez. Julianek dio denbora guztian. Baina zer ari zara horrekin hizketan? Badakizu beraren erruz, Erroma guztia su hartu zuela. Nor jakingo zuen, Neronei hainbeste gustatzen zitzaionik sua. Eta Titanicaren azer.
Bueno, lehenago iritsi nahi zuten eta lagundu egin nien. Berak brokolia sortu zuen. Popularizatu. Popularizatu egin nuen. Besterik ez, ja existitzen zen. Batzuetan, gaizkiaren indarra tentaldira eramaten gaitu, eta orain elkarrekin gaude movida honetan. Ez. Badakit hau nola bukatuko duen. Lagunik gabe, baneoekin eta zigortuta. Ez da errepikatuko. Julian hain guapoa da. Esaten dute sute batetik txakurtxo batzuk salbatu zituela. Bere begiek izarren dizira daukate. Udaberriko loren usaina dauka. Eta hitz egiten duenean nire arimaren amildegia gehiago iluntzen dela sentitzen dut. Bere irribarreak nire bihotza astintzen du. Ekaitzetik iesi doan, tximeleta baten gizan. Zer? Ezinezkoa da. Inork ez du bera eta zezer txarrik esango. Eta orain zer? Ondo pentsatu beharra daukago. Etxe egin behar duzu? Zer esan nahi duzu? Kakati bat naizela? Ez da hori, baina... Baina zer? Nik badaki zergatik lagundu nahi diodan. Baina zuk? Zu maite duzulako eta nik ez. Nik ez dut maite. Ba eskerrak ez duzula maite. Igual zuk maite duzu? Ni zorretan nago. Nire laguna da. Vale. Horita ja. Errepikatu. A ber, horrela sinisten duzun, eh? Laguna bakarrik. Noren lagunak? Bere lagunak garela esan nahi du? Ez dut uste. Orain nahiago ditu sagutxoak. Igual orain bera ere ezagutxo bat da. Egiten ari naizena da. Beti berando Agirre eta bere laguntxoaren kolega egin. Entzun ondo, pringatu da. Sagutxoek ez dute hitz egiten. Maite, zuk entzuten duzu zerbait? Ez, baina badakizu non egoten diren sagutxoak? Osea, hau da sentitzen dena. Perfecto. Horrela ondari naiz? Ezin hobeto. Baina ze demontre. Mai, zertan ari zara? Jaunak arte martzialak erakosterari dizkit, etorkizunean laguntza behar baldin badozu. Ja, hortan ari da, bai. Bai, egun oso argizaria jarri, argizaria emon. Argizaria jarri, argizaria emon. Karatekiden bezala. Ez dakit nondik aterate den ideia hori. A ber, utziko hori ikusten? Bai? Batzki? Hala. Zergatik! Baina zerten ari zara? Aditua da jendea lanean jartzen ordaindu gabe. Bueno, ni... Ahaztu esan dizuna. Mai, oraindik bazterreko biak gelditzen zaizkizu. Jauna oso mantxogoaz entrenamenduekin, eta teknika berriak ikasi behar ditut. Teknika berriak? Ez dakit nik. Bira, lehengoan ia etxea erregin nuen. Zesubolak ez ditut oraindik kontrolatzen. Ba, ez erabili. Ze soluzio ona. Ezin didazu hori kontrolatzeko zerbait erakutsi? Izozteko truko bat edo? Joku retro horretan bezala? Hori da guztia? Ez altzen nuen ba hori nahi? Baina uste nuen pixka bat entrenatu beharko genula. Bueno, horrela errazagoa da. Ja, baina erraza dena edo nork egin dezake. Zer gertatzen da? Ez dakit.